lehenengo arrazoia izango litzateke askatasun pertsonala. Hau da, nire ustez, estatuak ez dauka inolako eskumenik pertsona heldu bati berari bakarrik kalte egingo dion zerbait hartu ala ez hartu hartzera behartzera, ez? Bigarren arrazoia da debekatzeak azken finean debekuaren efektuak kanabisarenak edo beste edozein droga ilegalenak baina askoz ere txarragoak direla. Hau da, kanabisa ez da inokua, ez da badauzka bere arriskuak, badauka, bueno, ba hainbat pertsonarentzat batez ere ba kontuz ibiltzeko arrazoirik, gaztetxoentzat ere nik azpimarratuko nuke ba bereziki kaltegarria izan aldela. Baina debekatu bezkero lortu duguna izan da mafiak areagotzea, kalitatea txarragoa izatea, informazio gutxiago egotea, errepresioak ere baditu bere kosteak, eta azkenean legalizatzen badugu edo arautzen badugu edo erabili nahi duzun espresioa, egiten duguna da gastatzen ari diren errekurtso publiko horiek aurreratu neurri handi batean, eta gainera errekurtso berriak sortzen dira, lanpostuak sortzen direlako, bere kotizazio sozialekin, zergak bildu, eta bar, orduan. Momentu honetan, kalterako den zerbait, bueno, sortuko luke berak sor ditzakeen arazoak tratatzeko errekurtsoak, eta bueno, azken finean, beste alkohola edo tabakoarekin bezala, ez? Badago zerga berezi bat, eta sustantzia horiek sortzen dituzten osasun arazoak edo arazo sozialak eta bar tratatzeko badago diru bat kontsumitzaileek beraiek jartzen dutena, ez? Bueno, edozein droga legalizatuta berdina izango litzateke. Nik uste dut horiek direla batez ere arrazoi nagusiak.